Kaixo artistak, ona gaude gure 17. kapituluan ñoñostit. Aurreko gunean hemen zirriborro bat egin genuen, ezta? Orduan, hauze oso zaila denez, ni hasi naiz egiten. Oso erreza da, kontua da bilatzea eta ni muelle baten bat daukat, hau deitzen da muelle urbano, orduan jarri dut, eman diot forma librea, eta egin dut horrela eta jarri. Ezta? Hemen dikara egingo dut zuek ikusteko. Nola ikusten den. Eta gehiagi ikusten da. Horrela. Gutxi gora bera, gero konponduko dut eta listo. Baina dinot, zuok ikusteko. Eta ja forma ematen zaio pizka bat. Horrela, orduan hain ideia da hauzen mugitzea, eta hauek ere bai. Eta gutxi gora bera, ze osatzen ari gara? Ñoñostiko kontxa hondartza famatua, saiatuko naiz, hau dala zurriola, eta lan izen simboliko bat jartzeko. Horrela, eta ideia litzateke egitea hemen egin dudan gauza berbera. Orduan hori nola egiten da? Jartzen dut intentsitatea oso suabe, orduan, irekitzen dut pizka bat, area, ona, agian gehiagi ireki dut, eta gero, suabe. Eta ideia zein da, pasealekua hemen egotea, eta gero hondartza. Ikusten? Gutxi gora bera, Pentsa, agian oso zaila da. Baina, horrela gutxi gora bera, horrela, gero suabe. Ezta? Marea gorarekin. Eta beste gauza bat. Hauze nahiko itxusia da. Orduan, zelan jarriko dut pasabidea, pasealdekua? Horrela. Ea zer iruditzen zaizuen. Jartzen dut. Hau gogoratu momentuz dela, zirriborro bat, deskarte zikin bat, labo baren. Poliki, ningu du. Eta gero, mugituko dugu. Baina ideia da hemen turismoa egotea. Andana, ezta? Eta hauze, zuhaitz hauek, hau, agian, hartu, maiuskekin, hartu, eta ze altu eratan jarri. A la altura del objeto, nora? A la altura del objeto, horrela. Gutxi gora bera, eta ikusten dituzue formak. Nik poliki forma emango diet. Errepide hau nahiko arraroa da, horrela egonda, pentsatuko dugu nola egin, baina momentuz, ikusten ura falta zaio, oso erreza da ura jartzea, ez dagoan azorik, funtzionatzeko. Hauza eskenean pasabide bat, pasaleku bat izango da. Luzuzko etxea jarriko ditugu. Baina behitu hau gero nola kokatzen du. Erreza da, behitu. Ja hemen hondartza gutxi gora bera hemen bukatuko da. Hau konponduko dut, agian oso artifizial dago. Beraz, azpazekin egiten dut. Ditu? Horrela, gutxi gora bera. Eta muile hau bebai. Azpaz. Bukatzen dut gutxi gora bera. Agian hemen, justo, erdibidean. Ikusten? Eta poliki osatzen ari da. Zer gertatzen da honekin? Zarata handia egiten duela. Orduan, etxeak jartzeko, agian, justo, etxeak jartzeko, aprobetxatuko dut. Hauze. Eta, luzuzko etxe batzuk planteatuko ditut hemen.
Donostin dagoen moduan, eta? Ados, zer iruditzen zaizue. Baina luzuzko etxe hauek egiteko agian, momentuz behitu zelan egingo dudan. Baten bat baino ez dut jarriko. Jarriko diot zen bat, hor zegoen turismoa, baina hemen behintzat, hemen behintzat, momentuz horla utziko du planteatuta, baina hemen behintzat, egotea luzuzko etxe batzu. Ura badago. Beraz, hemen, etxe horienak jarriko ditut, agian beste bat hemen, eta zer gertatuko da, estilo bat jarri aldu dara. Duan, Modern Architecture of the 2010s, eta planteatuko ditut hemen, edifizio batzuk, ea zeratoreka den. Txarungo dugu pizka bat, momentuz turismoa hemen jarrita dago, eta ze faltako da orain, garraio bide pizka bat. Orduan, autobus geltoki bat jarriko dut hementxe, justo erdian, gero fongo da honaino, pues agian anaino ez pasatzea, baina egitea ibilbide desberdina. Hau hemendik baldin badoa, pues hauze, ona joango da, hemen geldituko da, ez hemen ez, zaretuko naiz lehenengo, bai, buelta emango du, onaino, gero berriro, ona etorriko da, aterako da, behin-behineko hautsiko dut hor, trenbidera joango da, oso garrantzitsu ikusten dudalako trenbidetik pasatzea, eta ja, bueltatuko da. Hemen bada espada leku bat utziko dut, enbeste geltoki ez, eta kolorea jarriko diot, horia. Eta autobusa, berriro, superautobus artikulado. Begiratu zenbat tren pasatzen diren. Eta trafikoa zegoen 73, betu nola dagoen. Ea zer egiten dugun. Egia da hemen trafiko asko sortuko dela, normala da, turismoa jartzen dugunean. Bestela trafiko gehiagi baldin badago, errotonda bat plantea daiteke. Bai, planteatuko du. Bitu zein arreza. Jartzen du zein zen, honekin. Zuzinen. Ja niz gogoratzen. Hemen nonbaiten neukan. Errotondak egiteko, eta ja ahaztuta. Agian bai. Ja niz gogoratzen. Ja, nik oso erraz egin dezaket bestela, Tokat arazorik. Baina nik egiten nuen honekin. Ja, ahaztuta daukat. Momentuz utziko dut. Nik ikusten duzuen ez hemen, pilo bat kotxe elkartzen dira. Esketita batean zu. Hemen zazpi daude, por listo. Listo, listo.
eta gero rei. Ikusten da pilo bat pertsona doazela ara, oraintxe emango diot behar duena. Hori bai, momentuz, traffic manager erabiliko dut. Bai, oso ondo, interesgarria. Eta, errotondan moduan planteatuko dut. Ikusten duzu esen bat jende doan ora? Eta nondi dator jendea? Hortik dator, ezta? Posposik. Nondik? Tren geltokitik. Eskaera hortze dago, ezta? Eta zer egingo dut? Jarriko dut tren geltoki bat ara doana? Ba bai, ezta? Etxaidalako ezebesko estatzen. Edo hori, edo bide bat jartzea. Momentuz autobus honetan zer? Jendeak autobus hartzen du? Hori litzateke asuntoa. Eta bai badirudi baietz, agian ajusteak egingo dira, gero. Orduan, ideia izango da hemen turismo gunea sortuta, hemen edifizio altuak egitea, edo. Hemen momentuz feitu, eraiki da zeo zer, bai, ezta? Ito estiloa. Baina hori, hondartzaren moduko bat hemen jartzea, orduan, nik hemen zueia ideia emateko, playa jartzen badut, tiene que estar al lado de una carretera, pues bueno, behintzat. Horrela hasiko gara planteatzen. Eta bueno, hori da zona de campus. Baina horrela arraro gelditzen denez, kendu aldiago, kendu. Gusten ze forma arraro gelditzen diren. Bueno, hori poliki ajusteak egingo ditugu. Baina zer, ideia bat hartzen duzu, ezta? Bueno, badirudi polizia, ez ezta, beno. Ez dago, zebez. Jak. Nekazaritza gehiago jarriko dugu hemen. Ikusten ze ondo gelditzen den poliki abagoa zozatzen. Toa. A ber, ez da zer ikusi, Ahí va, ez da zer ikusi, Horrera. Eta ze planteatuko dugu? Ba, beste handi bat. Ez. Baina kendu behar dut, bestela ez dut zer ikusten. Horrela. Erdi bat hemen. Eta gero txikitzu. Honek ez du nahi. Ez da gara zureik. Doan honekin, horrela planteatzen dugu. Eta hori bai. Ikusten? Eta bakarrik falta da. Hemengoa planteatzea. Ikusten nola mugitu den. Bueno, orain garia jarriko dugu, ezta? Txiko dugu horrela. Garia, tico-trico por no llamar terro-trico. Garia. Eta garia, baina mugitu dana pizka bat.
Orduan elkartu jarri behar dago. Ura konektatuta eta gehiago izango dugu. Ikusten? Hemen planteatu genituen hauek, zagian beste bi jarriko ditugu. Aie gustura bizitzako. Hor ere batzuk daude, jarriko ditugu. Gustatu zait plantamendu hau. Eta guzen. Txai gustatzen. Gusten? Ondo komunikatuta. Eta horrela gauzak egin daitezke. Giratu. Vale. Ja, hau behin eginda, zer egingo dugu? Planteatuko ditugu produktuak eta ezta. Orduan, produktuak nola jarriko ditugu? Non jarriko ditugu? Hemen industria baldin badago, jar daiteke justo bere ondoz, ezta? Baldin badago hor. Enaiz gogoratzenea jarri behar den dinote bere espazioan bertan, baina beno. Behintzat, irina produzitzeko bat jarriko dugu hemen. Eta animaleekin ibiltzeko, hau ze. Dinot. Zentzu pizka bat emoteko. Zer gertatzen dagian trafiko gehiagi osatuko dela horrela? Ez dakit. Frogatuko dut. Dan ondo komunikatuta dagoenez, printzipioz, ondo joango da, ezta? Hala ere trafik managerrekin esango diote rotonda bat dela, eta gero node controllerrekin saiatuko naiz hau erosoago jartzen. Haiek azkarrago joateko. Eta hemen ere bai, hor ja egin nuen. Hori bat, eta bestea, zein? Agian beste rail bat jartze eztan. Zer daude, bi erreia bakarrik, hiru erreia jartzea posible da, ezta? Erreien matematika betetzeko. Beraz, bukatu aldut honekin. Gauza logikoekin, eta horrela trafikoa askoz karrago joango da, bitu zela kontuntakeria, Baina horrela ez dute itxarotenien beste. Eta hemen gauza bera. Plantatzen dut horrela. Uste dut aukera bat zegoela. Dinota automatikoki egiteko, baina beno. Horrela ikusten duzuen nola planteatzen dudan. Eta horrela trafikoa hobetu dudan. Hemen ez dagoen ezain beste trafiko, ez dut aldaketarik egingo, baina beno. Ez dakit simbolikoki agian Donostikoako horiuma jartzea, ez dakit, agian politalitzatek ez da. Ez que haukendu behar dut, baina ez dit kentzen. Horai, inot. Hauek erosiko ditut. Hore bai. Hain itxuz ez galditzeko. Hore bai. Eta hore bai jitu itzazoa erosten nahi nahi zelako tontakeria. Dinot, akuariuma jartzeko. Bai, lehen aztu zaitzu hori esatea, zuaitzak hemen alda daitezkela. Eta rapela youtuber bat da Cities Skylines zeko bideoak sortzen dituena. Zuaitz bat dago koton, nahiko ondo dagoena. Udan, zer da, jartzen duzu batean. Eta
horrela jartzen da. Oso zuaitz polita gure ustez. Giratu. Ikusten, nire ustez nahiko polita gelditzen da. Orduan akuarium bat jarriko dugu. Akuarium baten bat hauen. Eta horrela Donostiko akuarium izango. Hau printzipioz zoologikoan dago, baina hori ere beste gauza bat da super aproposa. Beraz, nola planteatuko dugu? Mugituko dugu. Eta errepidea, nola ez? Mugituko dugu. Eta mugituko dugu. Usten? Hori bakarrik, ez, edifizio polit baten bat ere planteatu dezakegu. Zein edifizio? Nahiko senyorial denez, Ñoñosti, urtxe kostaldean, honako jauregi bat jartzea gustatuko litzaidake. Banea iruditzen zaizuen hau. Gustuak akuariumaren aurrean. Nire ustez, ondo gelditzen da, eta ja jende animatuko da joaten. Hori bai, agian, hemen, hau jar dezakegu, trafikoa egongo delako. Bueno, zeidu ditzen zaizu orain arte egin duguna, begiratu. Nola planteatu dugun. Hau agian mugitu dezakegu pizka bat. Zeran ikusten duzue. Gero ja ondartzarena nola gelditzen den eta, bai, akit. Hobeto egin daitekeela. Neske gehitu. Usten, zuzaia da. Horretarako, usten, jaten da, baina eski intentsitatea. Karo, zeroan baldin bat dago. Horrela, eta kentzea, horrela kentzean du pizka bat. Bueno, poliki sortuko dugu, ezta? Gustatzen zaizue? Beraz, hortxe ja turistak agertuko dira. Turistak la semana pasada, no sé qué, bai, agertuko dira. Eta momentuz bezeroena agertzen da ja. Ordan agian plantea dezakegu jende gehiago bizitzea. Hemen agian estilo aldatuko dugu. Ez delako zer ateratzen. Modern arkitekta jarri beharrean South of France Houses, Frantziakoa, nola agertzen den. Estiloa nahiko antzeko delako, bueno, sorte dagoen. Bai artistak. Lingatxe baten bat gehiago jarriko dut, ea hauek animatzen diren. Jarriko dugu hor errepide simple batekin. Bueno, frogatuko dugu. Ea zer ateratzen den. Agian kurioso baldituko da. Ben artistak, zuon gustokoa izan espero dut, eta jarraituko dugu, gauza lehiago jartzen, Ñoñosti. Autobusarekin behitu trafikoa. 81 ja, 73tik 81era, Eta behitu zenbat erabiltzen duten trena, Lehen fijatu nahiz ikusi dut, eta hementxe pilo bat jende animatzen, non zen? Hementxe. Hementxe zen? Bai, behitu zen bajan, gutzen. Leku batetik bestera, lanera, garraio bide publikoa erabiltze. Oso ondo. Eta nahuei gero,
postasuna eman aldiegu olako bidea jartzen. Haiek posposi jartzen dira. Eta sortzen baldin baditugu jendea pospozik animatuko da, hori bai. Nako detaileak. Bere lekuan egotea, gusten? Bena jarraituko dugu artista beste bat arte.